Euskal Preso Politikoen kolektiboak agiri bat atera du preso politikoen nazioarteko egunaren harira eta sakabanaketa politikaren amaieraz dihardu bertan esanez, luzez itxarondako albistea dela. Politika horrek sufrikarioa baino ekarri ez duela salatu du hain zuzen ere kolektiboak, babesgabetasuna indartzeaz gain euren senideak gupidarik gabe zigortu dituelako. Horrela gogoan hartu dituzte urruntze politikaren ondorioz bidean geratu diren senide eta lagunak ere. Bestetik presoak etxeratzeko bidean urtarriaren 7an Bilbon egindako manifestazioa eskertzeaz gain, orain arte egin duen bidea urratzen jarraitzeko prest agertu da EBPK. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Preso politikoen nazioarteko eguna dugu gaurkoa, apirilaren 17 eta eguna bera izango dugu gaurkoan hizpide, elkarrizketa nagusian Begoatxa sareko bozeramailearekin. Horrez gain aipatu dugu dagoeneko egun honek zabaldutako mezua, urruntzea amaitu izana atxalotu du EPPKak eta etxeratzeko egin beharreko urratsak egiteko prest dagoela berretsi du. Maite genituen gauzengatik, erori ginen preso, baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Maite genituen gauzengatik, erori ginen preso, preso. Estado preso. Bestaldetik giza eskubideen urraketak pairatu dituzten biktimei buruzko udal webgunen polemika ez da baretu eta orain Espainiako gobernuak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan duen ordezkaritza ere tartean sartu da. Denis Itsasok zuzentzen duen ordezkaritzak webguneak aldatzeko eta haietatik etaren biktimen eta kideen arteko parekatzea kentzeko eskatu die 6 udali eta hori egin ezean auzitara jotzeko mehatxua egin die adi. Memoria ez bilakatzea gatazka eremu, memoria izan behar da, esan dudan bezala, atzera begiratu eta gogoeta zintzo bat egiteko. Biktimak biktima dira, beste kasu batzu dira, baina ez direnak biktimak ezin dute izan biktimen tratamentu bera eta are gutxiago nolabait nahasmena sortu dezaken aurkezpen bat. Aldiz politika arloko gaiekin jarraikin, asteburuan Espainiako bigarren errepublika oroitzeko ospakizun ekitaldietan 3. errepublika errebindikatu dute, beste EPKak eta Elkarrekin Podemosuk zerbitzu publikoak eta eskubideak bermatu daitezen.
Eta Errepublika aipatuta ekonomia arlora salto, Kontseilu Konstituzionalaren babesak arnasa eman dio Emmanuel Macron Frantziako presidenteari. RTPen erreforma errealitate bat da dagoeneko, eta ezustekorik ezean iraian sartuko da indarrean. Kontseiluak azken oztopo legala argitu eta ordu batzuetara erretiro adina 62 urtetik 64 urtera luzatuko duen legea promulgatu zuen herenegun goizaldean Macronek erabaki hori bertan bera uzteko sindikatuen eta oposizioko alderdien eskariari entzungor egin eta gero. Ça fait grève, blocage. Macron dégage. Ça fait grève, blocage. Macron dégage. C'est nous pas. C'est pas la pluie qui va nous arrêter. On se battra jusqu'au retrait. C'est pas la pluie qui va nous arrêter. On se battra jusqu'au retrait. Madrilik datozenei erreparatuta bestaldetik, Euskal Herria Bilduk eta Erreztek akordioa egin dute Espainiako gobernuko alderdiekin, PSOErekin eta Unidas Podemosekin, etxebizitza legea onartzeko. Legeak marko juridiko bat ezarriko du eta autonomia erkidegoek arau propioak onartu ahalko dituzte ura gehiago garatzeko eta batik bat alokairuen prezioa mugatzeko. Euskal Herria Bilduko Oskar Matute eta Errezeko Pilar Baiugera diputatuek aurkeztu zuten akordioa. Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuak ere adierazi zuen akordio historikoa dela eta ongizate estatua indartu dutela etxebizitza duina legez bermatuz. Alokairuak mugatzea lortu dugu, baita ere etxegabetzen aurkako neurriak ezartzea lortu dugu, prezioen igoera KPIaren arabera azpitik egitea finkatu da, eta jabe handiak zein diren finkatzea laburbilduz. Teak itxi ditugu espekulazioari, inbertsio funtsei ere, atea iste zaie, eta pauso bada, urrats gehiago eman beharko dira hemendik aurrera ere, baina bide bat markatu dugu, bide bat ireki dugu. Gaiz aldatuta berriz gizarte zerbitzuekin lotutako ekintzak antolatzeko diru laguntzak jasotzeko deialdia ireki da. Arabako Foru Aldundiak ireki du gizarte zerbitzuekin lotutako prestakuntza ekintzak elkartek antolatzeko laguntzak emateko deialdia zuzen ere 40.000 euro zuzendu ditu. Gizarte zerbitzuekin lotutako ikastaroak, jardunaldiak, kongresuak eta mintegiak antolatzeko. Eta diru laguntza hauek irabazteko xederik gabeko elkarteek, fundazioek eta erakunde pribatuek eskatu ditzakete adi.
Eta Araban garela, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak bertan bera utzi du Arabako mahastiak sormarka merkaturatzen hasteko Eusko Jaurlaritzak emandako baimena Errioxako Kontseilu Arautzaileak jarritako helegitea onartu da auzitegiak eta behin-behinean geldiarazi du horren bestez ardoak zigilu berriarekin saltzeko aukera Europako batzordeak behin betiko erabakia eman arte. Apirilaren 14an EAEko auzitegi nagusiak geldiarazi zuen Arabako mahastiak sormarka berriarekin estatuan merkaturatzeko baimena. Autoak dioenez, kontsumitzailean nahasteko arrisku handia dago. Izan ere, izendapen berria duen ardoa merkaturatzea baimentzean, bi ardo eskaintzen dira, bi sormarka desberdinekin, baina eremu geografiko berean. Iturri ofizialek adierazi dutenez, administrazioa izan da behin-behineko baimena atzera botatzeko eskaera egin duena. Abra elkarteak berraztartzeko errekurtsoa jarri dio argitaratutako autoari. Alde batetik alegazioetan elkarteak bi ardoek ezaugarri desberdinak dituztela argudiatzen du. Horretarako desberdintasun guztiak zerrendatzen ditu. Alkohol gradua, laborantzako eta mahatz bilketako praktikak besteak beste. Abrak azpimarratzen du sormarka bakoitzak gune geografiko desberdina duela, eta oinarri osagarri gisa erabil daitekeela. Gainera, azaltzen duenez, Errioxako sormarkak ardoak ekoiztu ditzake Errioxako, Araba Errioxako eta 15% Nafarroako mahatzekin. Hala ere, Arabako mahastiak sormarkako ardoak 100%, Arabako Errioxako mahastiekin egin behar dira. Beste alde batetik alegazioetan azaltzen duenez, aurkeztutako txostenek ez dute zehazten zeintzuk diren Errioxako markak jasango ditu ondorioak eta kalteak. Abrak beraz autoa atzera botatzea eskatzen du. Horrekin batera elkartea, Zeintzo RG plataforman sinadurak biltzen ari da, Arabako mahastiak sormarka defendatzeko. Iturri ofizialek azaldu dutenez, auzitegi nagusiak onartzen baditu, arazoa konponduko litzateke, eta atzera botatzen baditu horren aurretik aurkeztutako epaiaren autoaren ebazpenari itxaron beharko lukete. Autoak arrazoia ematen badio Errioxako Kontseiluari, Espainiako auzitegi gorenera joko dute. Abiadura handiko trenaren aurkako borroka hasi zutenetik aurten 30 urte beteko direla eta Biriatun elkartu dira asteburuan Euskal Herriko hainbat ekintzaile. Bertan gogoratu dute iparraldean oraindik ez direla hasi abiadura handiko trena eraikitzen. Aldiz salatu dute hegoaldean bestelakoa dela egoera eta agintariei eskatu diete zentzugabekeria hori behingoz utzi eta lanak eten ditzatela. 30 urte daramatzate borrokan, abiadura handiko trenaren proiektua bertan bera utz dezaten exigituz. AHTA Euskal Herriaren historiako proiektu suntsitzaile, xahutzaile eta antisozialenetza dute. Eta behin betiko geldiaraztea lortu arte borrokan ariko direla zabaldu dute 4 haizetara Biriatun asteburuan elkartu diren Euskal Herriko hainbat ekintzaileek. Iparraldean oraindik ez dira hasi AHTA eraikitzen, aldiz salatu dute hegoaldean bestelakoa dela egoera, eta agintari eskatu diete zentzugabekeria hori behingoz utzi eta lanak eten ditzatela. Hegoaldeko arduradunei zentzugabekeria hau behingoz utzi eta lanak eten ditzatela exigitzen diegu. Igrekoaren aurrekontuen 4.200 milioi eurorekin hasi zen, orain baina 10.000 milioi eurora iritsiko litzake jarraituz gero. Lanak hasi eta 17 urtera, iaren 145 dago egina, inbertsioari begiratuz. Nafar korridorea 110 inguru, eta Ipar Euskal Herrian ezer ere ez. Egungo krisi ekosozialaren testu inguruan ekintzaileek iritzi diote AHTaren aurkako arrazoiek sekulako gaurkotasuna eta legitimizazioa daukatela. Natura eta landa lurrak inoiz baino beharrezkoak ditugun bizitza osasutsu eta likadura burujabea lortzeko baliabide publikoak zaurgarrienen oinarrizko beharrak eta gastu sozialak burutzeko. Ildo horretan ezinbestekoa iruditzen zaie abiadura handiko trena eraikitzeko lanak geratzea. Bada jarraian kirol arlora egingo dugu salto, izan ere arloko azken berri heltzeko Ane Urkiri kirol kazetaria dugu kameraren beste aldean. Kaixo Ane, eguerdion.
Kaixo, eguerdion. Eguerdion baitira eskuba, Eloiari errepatuta ekingo diogu errepasoari. Izan ere, amaitu da liga erregularra Espainiako orezko mailan. Atzo jokatu zuten okerrez banabilazken jardunaldia eta beraberak 51-17 irabazi zion Zuazori derbian. Horrela, astonetan kopa jokatuko du beraberak, ezta? Bai, larun batean izan zen Euskal Derbi hori, bai, eta, bueno, ja Euskal Derbi xaia atarikoan aipatzen zen, desitxuratua zabala, ja jakina zelako bera liga erregularreko txapelduna izango zala eta Zuazo jatxera postuak, o jatxera fasea jokatuko zoala, eta emaitzak agerian uzten dugu bi taldeen egoera, ez? Bera prest do liga borrokatzeko playoffetan, eta esan bezala baita aste honetan kopa ere, eta Zuazok ondo borrokatu beharko dugu, jatxiera saiestu nahi badeu. Berrota bat 17 jabazi zoan beraberak Euskal Derbi hori, aipatzekoa gian Zuazoren egoera ekonomikoak ere baldintzatzen duela denboraldi hau, eta izei permatxek aipatzen zoan atarikoan jokalaixak ere arreta dozela, eta egoera oso zaila dela, oso nekeza dela, eta behintzat disfrutatzea bilatuko duela jatxiera fase horretan, jakinda salbazio oso zaila izango duela. Jatxiera fasea aipatuta gero hartuko dut kopa ere, baina jakinda gaur zozketatuko da jatxiera faseko egutegia, hor beti honak ere ongo da, talde Nafarra, honek ere asteburuan galdu egin zoan, baina gisa esan da lan erdi egin da jatxiera fase horretara, behintzat 9 punturekin iristeko, Zuazo 3rekin iritsiko da, eta horregatik esaten da salbazioa gogorra izango dela Bizkaitxarrentzat eta Nafarrentzat aldiz, errezo xamurrago espero da. Esan bezala gaur lauterdietan zozketatuko da jatxiera fase horretako egutegia, beti honak egongo da, Zuazo ere bai, Grafometal La Rioja, eta azkenean Granollers sartu da jatxiera horretan. Aurre ikusten zen, Granollers izan zitekela laugarren taldia, baina azken jardunaldian erabakitzeke gelditzen zen gauza bakarra hori izan, 9. zelkatua zein izango zen, eta beraz jatxiera faseaz nor jokatuko zen, eta bestalde 8. zelkatuak beraberaren aurkaria izango dana ligako playoff horretan nor izango den, eta kasu honetan beraberak Gijonen aurka jokatuko dugu finala ordenetako kanporaketa hori ligan, hori urrengo astean hasiko da, eta aste honetan hasiko da bai kopa, eta talde Donostiarra eukiko dugu bertan, azken fasia, Malagan jokatuko da orten, iaz Donostian izan zen, gogoratuko dugu, eta gogoratzeko baitxe ere, 2019-tik beraberak ez dala irabazi kopa hau, eta horren atzetik dabilela, ostiralian jokatuko dugu lehen partidua, finala ordenak, Elx taldearen aurka, azken urtetan bere arerio gogorrena izan da kopan, eta lehenengo erronka izango da finala orden horiek pasatzea, beraz, gitxizketan egingo dugu final erdi eta finalaz, badezpada ere, azken urtetan ikusi delako kopa ez dela ainarreza. Eta futbolean, beste derbi bati helduta Atletikek bat eta gutxi irabazi dio Alabesi, eta horretaz, aparte errelaren berdinketa ere, iritsi zaigu azken asteburuan, zer duzu partida hauen inguruan azpimarratzeko, bane? Nik uste dut Euskal Derbisa dela nabarmentzekoa, oso egoera delikatuan iristen zian bitaldiak, agian Alabez delikatuago, Aleti baino, baina Aleti ere jakin ez da balo itxuta, jatxieratik hain hurbil egotea, eta beraz, Baldezateren azken orduko golakin, garaipen ederra lortu zoben Zurigorriek, eta bai esan daiteke, benetako oxigenu hartu deuela Iraia Iturregiren neskek, jatxiera 7 puntura dakate, 25 punturekin dago sailkapenian, justo Realaren atzetik, Realak 32 daka, okerrez banoi, eta beraz, azkenian Reala eta Aletik behau nola hasi zian eta ze helburukin hasi zian, eta badirudi 5 jardunan diren faltan, nahiko gertu bukatuko duela sailkapenian, eta esan bezala Aletikek helburua erdibeteta, eta Alabez gero eta zulu honez azke zailkatua da, jatxiera salbazioan 5 puntura daka Sporting de Huelvak irabazi zoalako bere partida, eta 5 jardunaren diren faltan, Inigo Juariz diren taldeak gauzak oso ondoen biharko zoan, eta arerioek oso gaizki salbazioa lortzeko. Eta Realak esan bezala, bere denboraldi regular honetan, bere horretan segitzen dugu,
Alamaren aurka partida ondo hasi, baina askotan pasa bizan sakon bezala lehen gola jaso egiten dugu eta ez du egiten, eta gero gaitzi izaten da, ez, korrontearen kontra arraun egitea, eta azkenian puntu bat salbatu zoan, ez dela txarra, baina esan bezala aurten ez diari fin, eta garaipenak inoiz baino gehiago kostatzera zaio Natalia Arroyoren taldeari. Bai, ezta. Eta horretaz aparte Saskaloian Gernikak ligako playoffak jokatuko ditu, asteazkenean lehen partida izanik, zer espero da hor? Lehen da biziko aipatzeko azkenian bosgarren sailkatu dela liga regularrean, eta beraz horrekin saiestu ditxula Valencia Basket, Perfumerias Avenida edo Esparruni Girona bezalako areriuak, gogorrak hirurak ere. Azkenian Zaragozaren aurka jokatuko dugu, hau ere arerio gogorra kopa beak irabazi dualako, hain dala hilabeten jokatutako kopa hori. Gainera kantxa, bigarren partida Zaragozan jokatuko da, kantxa faktorea esaten dana aldekiko dugu Zaragozako taldiak. Baina Gernikak argi utzi dugu, eta nik uste kopan ere oso maila altua erakutsi zoala finala ordenetan Esparruni Girona bezalako arerioa kanpoan utziz, eta final erdietan Perfumerias Avenidaren aurka ondo lehiatuz, eta nik uste partida oso irekitxe egongo dela, lehen partida Malosten jokatuko da asteazkenean 8:00 eta emaitza on bat lortu beharko dugu Gernikarrek, gero Zaragozan lanak izteko eta final erdiekin amets egiteko, eta ez hori bakarrik irabaziz gero ere gainean hurrengo urteko Eurocup txapelketarako txartela lortuko zegoen, eta beraz, gauza asko do jokuan, ez soilik liga borrokatzea oso zaila da, ez soilik final erdietari iristea, baizik eta Europarako txartel hori, ez, azken urteetan hain ohituta jokatzea dauan txapelketa hori. Aipatu partiden esperoan bukatzeko Queens Liga hasiko da, fenomeno berria badugu honakoa, zer duzu honi buruz esateko? Bai, hau aipatu noan, gai zerrendan sartu ez, fenomeno bat iruditzen zen, nik asko ezetena jarraitzu, Kings Ligatik dator, hau mutiekin hasi zen, Pike eta Ibai Janosekin, eta hemen nabarmentzeko iruditzen zato, behintzat albiste posgarrixa, mutietan funtzionatu doanak, emakumezkotan egitea ere pentsa duela, eta hor, parekietasun edo behintzat formatu berdina, emakumezkotan erabiltzea ere pentsatu duela, eta hor, iruditzen zat, behintzat, norbaitek pentsatu duela, eta ez dela izan zorik gizonentzat da gizonentzat egina, ez? Ikusi beharko da, zelako fenomenua da, zezaretan jo ikusi dut, igual gizonezkoetan baino kritika eta hitz txar edo insulto gehiago egon diela jokalarien aurka eta jokalari eta hauek liga hau jarraituko dauen kazetarien aurka. Ez dut uste kirola danik, ez dakit, hemen debate bat alko zanen. Nik uste entretenimendutik eixo dakala kiroletik baina hori posgarri ziruditzen agian lehen mailan jokatzeko zailtasunak eduki duen jokalari horiek, beste bide bat urratu aldeuela futbola edagokionez, entretenimendua ardatz hartuta, eta aipatzeko bi euskaldun izango ditugula bertan, Sara Olaizola, Realian ibi izan, Oiartzunetik iritsi izan Realea, eta bestalde Paula Núñez Santurtziarra, hau Pauldarrak eta Bizkarren aritutakoa, eta euskal ordezkarixak egongo ja, eta entretenimendua, divertzioa bilatu nahi doanak, eta esan bizela, gizonetan egin dana emakumezkotan ere islatuko dana, eta bintzak kontutan hartu doana, horre ukiko dugu jarraitzeko, Queens League izango dana, eta ikusiko dugu zela juten dan, aipatu bezala formatuan olako izango dan, tonuan olako izango dan, gizonezkoetan oso gizontasun eredua sustatzezan, eta, aztertu beharko da gertutik. Esan bezala, nire ustez, entretenimendutik gehiago dakar zehose, baina, futbola ere badakana. Bai, ez da, beraz, adi egun beharko gara, zer ematen duen iritziko diogu ziur berri zoni, eta aipatu dituzu nei adi beraz, hemen utzi behar dugu konexioan, esker mila eta hurrengora arte. Zuei, plazer bat, ero arte.
Orain ordea Zumaiara ingo dugu salto, bertako Flitxa munduko ondare geologikoko lehen 100 lekuen artean baitago fenomeno geologiko ikusgarri horretako geruztek dinosauroak desagertu zireneko garaia ulertzeko balio izan dute. Lurraren historiaren 60 milioi urte baino gehiago irakur daitezke bertan, gaur egun ere oraindik gainera mundu osoko geologo askok jotzen dute bertara gure planetaren jokaera ulertu nahian. Baina geologoak bakarrik ez, bisitari asko hurbiltzen dira urtero Flitxa ikustera eta bertan izan da hamaika. Euskal Herria lurralde txikia izanik ere geologikoki oso aberatsa eta anitza da. Gaur Zumaian gaude UNESCO aitortua duen Euskal Kostaldeko Geoparkean eta horren baliotsua den Flixean. Bada munduko interes geologikoko lehen 100 lekuen artean dago Zumaiako Flixa eta bertan lurralde azaleratze estratigrafiko ikusgarrienetakoa dago. Geoparkean dauzkagun 10 kilometrotan 60 milioi urte inguru irakurri ditzazkegu. Lurraren historiaren 60 milioi urte inguru. Flixa Zumaiaren ez dakit, kanpoko entzak gehiago. Guk beti nola ikusi izan dugun, guretzat, niretzat behintzat ez da izan beti berezia nik txiki-txikitatik juten itzan ondartzara eta hori beti ikusita gendukan. Eta behitzen dut eta batzuetan ikusin dut formanei iruditzu izatena, me recuerda un elefante, holako gauzak. Baina, bai, balore handia dauka. Pues casi un monumento al pueblo, porque es precioso, lo hemos visto toda la vida, nos ha gustado y nos gusta cada vez más. Flix es una formación geológica pues que le hemos puesto en valor ahora en el pueblo, ¿no? Desde hace unos años. Antes venían un montón de gente a investigar y pues ahora le hemos puesto al espacio a la gente que viene de fuera y así. Lo hemos promocionado un poco, le hemos dado a conocer. Mucha gente, viene muchísima gente, cada vez más. Lo malo es que no hay sitios donde aparcar, se vuelve la gente loca buscando sitio. Por lo demás, pues fenomenal. Asko. Turismoa, eta 8 apellidos basko zin ondoren handik gehiago. Aguardatzen naiz gu jutegea kalpea, eta zemiak izan zian. Atxa, ondo indezu jutea. Zumaiarra baino gehiago, kanpoko jendia. Baina, nik usten dut, ostalarintzat behintzat hona dela. Batzuk esango horren beste jende, batzuk esateko, propaganda ditu benean ere, no más turistas. Baina, gauza dana berea daka, lo bueno y lo malo ere deraz. Dauak horrekin ere, barkuare ateatzen da, eta ja, jende gehiago, batzuetan barkoa, besteetan bi. Depende zenbat jende don, klaro. Nahiko jende ugari etortzen nahi da, eta gaina, aste honetan batez ere, ikasleak ikasten dutela Madrigoak, Kataloniokoak batez ere, ez hainbeste Andaluzi mailakoak, eta baitere hemen ingurumenakoak. Hemen ingurukoak, adibidez, etorri dira Donostikoak, horioko batzuk baitere zutela ezagutzen, normalean DBH 2, 3, 4. Nahiko eratzun hona dakate. It's a marvelous geological formation going back thousands of years. Something worth seeing here in Zumaya. Internationally recognized. I like it very much, yes. Alors je viens à Zumaya pour voir les falaises de Zumaya, les plages avec les surfeurs, s'il y a des surfeurs, mais c'est pas dit. Le vent de Zumaya aussi. Et le très bel endroit qu'est le Pays Basque, parce que c'est très beau partout, donc on se régale. Et au retour, on va passer voir le musée de Balenciaga à Guetaria. Voilà, une belle balade de San Sébastien, tout simplement. Honekin iritsi gara guran gaur magazinaren lehenbiziko atalaren bukaerara, esan bezala gaurkoan Bego Batxa sareko bozeramaile izango dugu elkarrizketatu nagusi, beraz ez zaitezte urruti joan, laster baikara bueltan. Gaur landare kooperatiba ezagutuko dugu. 80. hamarkadan sortu eta gaur arte ekoizpen ekologikoari bultzada ematen dion kontsumo egitasmo interesgarri bat. Horretarako, landarera bertara joango gara. Ondoren, solasaldi interesgarri bat edukiko dugu, gaiarekin adituak direnekin.
Eta bukatzeko errezeta goxo bat. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Maiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Bego Atxasare herritarrakeko bozeramailea, ondo etorri. Eskerrik asko. Eta gaurkoan hizpide izango dugu preso politikoen nazioarteko eguna bera, apirilaren 17 dugu, beraz horri helduta ez, testuinguru berezi batean ere iritsi da aurtengo honetan, saretik zein mezu duzue zabaltzeko? Bueno, behin dispertsioarekin bukatuta, luzatu nahi dugun mezu nagusia da, badela garaiaia salbuespen legediari amaiera ematea, egia da dispertsioa salbuespen legediaren baitan sartzen genuena, behin dispertsioaren fase hori gaindituta, gainontzeko esparruetan ere salbuespen legedia horrekin bukatzea ezinbestekoa dela da zabaldu nahi dugun mezu nagusia, ez? Bai ez, baina gaurkoan ere Euskal Preso Politikoen kolektiboak ere agiria atera du eta sakabanaketan jarri du arreta. Zer dakarrez etapa berri honen irekierak, izan ere orain gutxi zabaldu duzu ez, etapa berri horren hasiera? Hori da, hasteko fase baten garaitzea eta bestalde sufrimenduaren amaiera, ez? Eta zentzu honetan bai gogora ekarri nahiko nituzke horren beste kilometro egin dituzten zenide eta lagunak, eta bai errepidetan bizia galdu edo eta zaurituta sortatu diren horiek, horiek gora ekartzea ezinbestekoa dugu aurre, ez? Bai ez, baina iragarpenaekin batera ez, nahimatek hiltaldi egin izan diran eta hemen biktima horiek oroitzeko, zentzu horretan zer da falta dena ez, zen ere hor erreparazioa eta justizia hitz egin izan duzue? Beno, uste dugu beharrezkoa dela narrazio edo relatoaren eraikitze kompleto edo oso bat, ez? Biktima guztiak arrazagutzen dituena maila berberean, ez? Izan ere hori zubiak eraikitzeko eta elkarbizitzarako ezinbestekoa baita, ez da? Gainera, sakabanaketaren amaieraz gabiltzala eta 2011an eginiko adierazpenaren aurretik ere dagoeneko abokatuek ez, Euskal Presoen abokatuek bazuten fokuan jarrita ez, horri heldu egin behar zitzaiola, horri buelta emateko ez, zer zenlako ibilbidea izan da ez, juridikoki bertatik ez, azkenan apustu bat ere izan da. Bai, ala da, eta ibilbidea izan da nahiko luzea eta iasan zaila. Ze dispertsioari begira esan genezake urratzik nagusienak azken 2 urteetan eman direla. Kontuan baldin badaukagu gainera eta iraungi denetik 2011 urtean gutxi gora bera, 11-12 bat urte pasatu direla eta aurrera pausu hauek dispertsioari begira azken 2 urteetan eman direla, ibilbidea luzea izan da, maldatsua. Baina, egia da, nolabait fase honi amaiera eman zaiola eta horri utzi behar zaio azken finean, ez? Amaiera horri eta hori da gauza positiboari. Eta nola igarri duzue agian kaleetan eta mezu hau ez nola iritsi den jendartera ez? Izan ere nola egin, azken denbora honetako fase hau memorian edo ez, belaunaldi berrien oroitzapenean galdu ez dadin? Aurretia adierazitako moduan ez, errelatua beti presente eukiz. Aurrera eginez, ezinbestekoa baita aurrera egitea, baina errelatua bizirik mantentzea zentzu guztietan ezinbestekoa da. Gainera, euka ez dina da pultsu herritarrak egitatu izan dituela beti ez, talako pausu berriak, aldaketak edo egoera berriak eurak, frantsezein espainar gobernuari begira ez, nolako balorazioa egiten duzue? Guk argi daukagu fase edo dispertsioaren fasearen amaiera eragile politiko, sindikal eta sozialen eta nola ez gizartearen parte hartzearen ondorio izan dela,
Egia da, bai Espainiar gobernuan eman diren gehiengo horiek eragina izan dutela, baina hein handi baten eraldaketa, dispertsioari dagokien eraldaketa, eman den eraldaketa hori azken finean gizarteari zor zaio, ez? Eta zer da guk orain gobernu bai frantsesari eta bai Espainiar gobernuari eskatzen dioguna, legearen aplikazioa eta salbuespenik gabeko legearen aplikazioa, ez? Segia da, dispertsioa bukatu dela, baina oraindik ere presoaren aferan lan asko egiteko dago, batez ere salbuespen legedi horri dagokionean, ez? Zorentze sakonduko ez, salbuespen legedi horretan, hala ere lehenago aipatzeko, ziklo baten amaiera ez, iragarrita, erronka nagusia etxeratzea badela aipatu zuen, baina horren atzean ez, zer azpimarratuko zenukete? Beno, berriro errepikatuko dut ez, etxeratze horretan azpimargarria da edo gure fokua ezarriko dugu edo jarriko dugu batez ere salbuespeneko legediari amaiera ematean ez, izan ere oraindik daude legedia batzuk, adibidez 5/2013 legedia ez, gradu progresioaren erabakitzea entzutegi nazionaleko epaitegietan uzten duena, edo eta 7/2003 legea, bizi osora arteko zigorrak aurre ikusten dituena, edo eta bai 14 eta 2003 legea, Frantzian bete diren kondenak Espainian konputatzea ahalbidetzen ez duen legedia hori ez. Ezinbestekoa da batez ere legedia guzti horiek alde batera uztea eta egoera berriari egokitzea ez. Eta aipatu dituzuenetatik ez dakit esaterako hasteko, Frantziako urte horiek ez konputatzea gero Espainiar estatuan eta horriei juridikoki nola heldu altzaie une honetan edo ze aukera agertzen dira? Bueno, beharrezkoa da, esan bezala, beharrezkoa da salbuespeneko legedia hori bertan bera ustea eta derogatzea, ez? Eta horretarako beharrezkoa da berriro ere eragile desberdinen arteko elkarteratzea eta alderdi politikoan, alderdi politikotik ere Madrilen batez ere eta bai Frantzian alderdi politikoek beraien lana egitea eta hori ere beraien agendan barruan sartzea, ez? Beraz, bizi osorako zigorrekin ere ez, antzeko ibilbidetik egita da pusta. Jala da, hori da, salbuespen legedia guztiekin bukatzea da erronka berria ez, eta hortik joko dugu guk. Egia da, azken hilabete eta azken urteetan ez, albiste gehienak, honekin lotutakoak izan direla gradu erregresioen albiste horiek ez, zenbat eta zenbat postazun eman izan duten une askotan ez, behintzat, aurrera pausak ikustea, baina zer suposatzen du alakoak behin eta berriro ez, kasik eta astero ikusten baititugu. Gradu erregresioari dagokionez, esan genezake, guztira 110 preso egon beharko liratekela 3. graduan, eta 110 preso hiletatik 33 baino etzaiela gradu erregresioa arrasagutzen. Eta hor gainera, arazo nagusia da, gradu erregresio horiek onartzeko eskumena Eusko Jaurlaritzari dagokiola, baina gero, behin betiko gradu erregresio horren ebazpena entzutegi nazionalari dagokio. Entzutegi nazionaleko epaileari, baina gaur Auzitegi Goreneko doktrinari erreparatuz, doktrina berriari erreparatuz, nahikoa da fiskalak helegitea aurkeztea gradu erregresio hori bertan bera geratu dadin. Horrek implikatzen duen guztiarekin, ez? Eta azken finean da epaileari egozten zaion edo egokitzen zaion eskumena fiskalaren eskuetan ustea. Hori, zentzu juridikotik ulertezina da, erabat ulertezina. Ez izan ere, ez dago bermatuta ez behin Eusko Jaurlaritzaren pean den espetxe batek ez, progresioa eman eta gero atzera egingo ez denik ez dago ziurtatzerik. Ez dago ziurtatzerik ez, eta gainera, zentzua dauka eskumena Eusko Jaurlaritzarena denean, gertuko tribunalek eta gertuko eragileek, erespetxe eragileek, erabakitzea benetan preso hori 3. gradua bereganatzeko prest dagoen, edo ez dauka zentzurik baiezkoa behin jasota Madriletik, hau da, atzerrikoa den eragile batetik edo organu batetik gero ezezkoa ematea ez duelako presoaren jarraipen zuzena eta ez daukalako presoaren jarraipen estu bat. Ordan ez dauka zentzurik. Eta zerrari da ematen presoengan ez, hau pairatzen orain une honetan dabiltzaten horiengan?
Sufrimentua, ez? Azken finean da, batean jasotzen duzu notizi oso positibo eta oso ona, batzuk gainera kalera ateratzen dira, eta behin kalean egonda eta lan merkatuan egonkortuta, berriro ere fiskalak erabaki hori elegiten baldin badu, edo epaileak ebasten baldin badu, preso horrek ez daukala 3. gradurako aukerarik, berriro ere espetxera bueltatu behar da. Hori da, izugarrizko sufrimendua. Bai familientzat eta nola ez presoarentzat. Eta hor faltan botatzen da agian EAeko edo Euskal Herriko erakundeen eta Espainiako auzitegiaren arteko harremanen bat, edo zer da horre faiatzen ari dena? Guk Eusko Jaurlaritzari bai eskatu izan diogu kontundentzia gehiago zentzu horretan, ez? Salaketari dagokionan egoera horiek salatzerako orduan. Eta, beste alternatiba batzuk ere existitzen dira. Egia da, graduen progresiorako eskumena azken erabakia entzutegi nazionalean dagoela, baina adibidez 2 egunetako baimenak emateko eskumena Eusko Jaurlaritzari dagokio. Beraz, Eusko Jaurlaritzari askotan esan diogu, ezinezkoa baldin bada azken finean, eskumen graduen progresiorako azken ebazpena zuei ez dagokizuenez, baina bai ordea 2 egunetako baimenen eskumena, eman 2 egunetako baimen gehiago, eta horrela presoak badauka behintzat gizartean edo gizartera egokitzeko baliabide eta aukera gehiago. Beraz, Jaurlaritzak berak izango luke tartea, nahi izanenez gero, egoera txar hori hobetze aldera. Hori da nolabait hobetzeko, hori da. Eta bestaldetik, honetaz, aparte nolako balorazio egiten duzu ez azkenean orain gutxi, jaso dute espetxen eskumena bera Euskal Herriko gobernuek, aldaketa horretatik zer balorazio egiten duzu edo zer kritika? Egia da balorazio positiboa, orokorrean positiboa dela. Oraindik goizegi da balorazio orokor bat egiteko, duela gutxi bereganatu du eskumena Eusko Jaurlaritzak zentzu horretan, espetxe politikari dagokionen, goizegi da, baina balorazio positiboa da. Egia da Eusko Jaurlaritzak gradu dixente arrasagutu dituela. Gero bat tamalez, azkeniko berabakia ez dagokio berari, ez? Baina saretik egiten dugun balorazio positibo bat da. Bai, ez da, gainera horretaz aparte, eta ipatu ditugunez aparte ere, zieslari eta erreportatuak ere hor badira, kasu honetan zein dugu egoera, izan ere agian ez da hainbeste hitz egiten den gai bat? Bai, egia da, uste dute okar espaldi manago, 5 direla oraindik 5 deportatu direla eta 20 bat ieslari. Eta egia da hauek ere gatazkaren parte ere badirela eta hauek etxeratzeko irizpideak ere esarri behar direla, ez? Eta guk honen inguruko lanketa desberdinak egin ditugu eta hauen etxeratzerako irizpideak ere markatu izan ditugu eta hauek ere baditugu kontuan. Eta hor zintzuk izango liatezke azpimarratzeko ez dakit jarraibideak edo egoera bera aldatzeko pausuak? Orain arte egin ditugun berdinak, ez? Dinamika desberdinak aurreikusi, bai presoen aferari dagokionan eta baita ieslari eta deportatuen aferari begira, iniziatiba eta dinamika desberdinak eta alderdi politiko, sindikal, eragile eta gizartearekin hartu emana eta salaketa soziala, ez? Gainera, aipatu dugunez, egoera ez xamur horren erdian ere badira gaixorik edo, gaixoago badiren presoak larriki gaixorik daudenak, barkatu. Kasu honetan ez, baina orain gutxi, apirilaren 7 osasunaren nazioarteko eguna bera izan zen, euretaz akordatu eta oroitu zineten ez, kasu honetan zein da egoera bera? Egun uste dut, 14 bat preso daudela larriki gaixo, eta ezinbesteko dauei legea aplikatzea. Guk ez dugu inolako benefizio berezirik eskatzen hauentzat, guk legedi aplikatzea eskatzen dugu. Eta zentzu honetan, kode penaleko 80.4 artikulak berak esaten du gaixorik dauden, edo gaixo edo larriki gaixo dauden presoak, etxean egon beharko luketela, edo badaudela aukerak, 80. artikulu horren bitartez, hauen kondena suspenditzeko aukera. Adibide bezala esan dezaket, Griñanen kasua. Griñanen espetxeratzea atzeratu eginda, bera gaixo dagoelako eta tratamendu bat jasotzeko beharra dagoelako, edo bere egunean zaplanaren kasua ere. Beraz, baliabideak badaude preso horri gizatasunezko irtenbideak emateko, ez? Ulertu daiteke oraindik ere ez, legea bera ez da aplikatzea lako kasu larrietan gainera. Ez dugu ulertzen. Egia esan ez dugu ulertzen, eta horretan hori ere gure lanaren beste zati bat da, ez?
Ez dago juridikoki bentzat, ez dago argudiorik hori mantentzeko. Azken finean, ondorea izan daiteke dela mendeku politika bat. Bai, ez, hala ere egia da gure inguruko gobernuek, ez, Euskal Herrikoek kasurako, ez, halakoen aldeko adierazpenak bai egiten dituztela, hala ere ez, frustraziotik ere asko badu, ez, lan honek. Bai, egia da, azken finean ez dagoelako, esan bezala eskumena ez dago Eusko Jaurlaritzaren eskuetan, ez da zentzu honetan, ez da larriki gaixo dauden presoen afera honetan ere, eta impotentzia sortzen du, egia da, salaketak eman direla maila instituzionalean, baina hau Espainiako judikaturari dagokion lanketa da, eta nola ez Espainiako gobernuari. Eta zentzu horretan, nolako harremana duzue erakunde hauekin? Bueno, guk etengabe egiten dugu lan eragile politiko, sozial eta sindikal desberdinekin, eta lantzean behin beraiekin elkartzen gara, presoen egoeraz mintzatzen gara, eta, bueno, horren inguruko ikuspuntuak elkarbanatzen ditugu eta irtenbideak saiatzen aurkitzen gara, behintzat aldugun aurrean. Gaina, zentzu horretan ere igual aipatzeko bada foro sozialak bere ibilbidea bukatutzat eman duela, ez? Nolako berria izan da hori zuentzako, noski elkarlanean aritu izan zarete orain artean. Ongi, beraiek fase hau bukatutzat eman dute, elkarlanean aritu gara, eskerrak baino ezin dizkiogu eman foro sozialari, eta oraindik egiteke dagoen lan hori, guk gure gain hartzeko intentzioa daukagu, ez? Ez, talentxago ere aipatzen zenuen ez, nola alderdi politikoekin, eta bestelako eragileekin akordioak lortzare badela bidea inhandi batean, ez? Gatazka honen eta egungo egoeraren konponbideari begira, uste duzu bigarren fase honetan hori saiago izango dela edo nolako aurre ikuspena egin daiteke? Printzipioz ez luke behar. Izan ere, giza eskubidez dihardugu eta hau guztioi dagokigu, ez? Giza eskubideak berbatzea guztioi dagokigu, beraz, ez luke zailagoa izan behar, eta esan bezala dispertzioa ia salbuespen legediaren baitan sartzen baldin bada, ez dauka zertan gainontzeko salbuespen legedia horien aurkako lanketa horretan oztopoak, erakunde desberdinetatik oztopoak jartzea. Gero gainera ez, jendea ere kezkatuta aritu da sareetan ez, kaleetan apaltze bat emango zen mobilizazioi dagokienean, hori ez nola ikusten duzu ez, ikurraldaketa ere hor bada, eta azkenean ez, bada aldaketa momentua eta jendeari askotan kosta egiten zaio ere. Bai, baina horretan ibiliko gara gu ez, jendeari ez hasteko baliabide jarriko ditugu, dinamika desberdinak ere oraindik aurreikusiko ditugu, adibidez datorren apirilaren 29 Donostin prentzaurreko jendetsua deitu dugu saretik, eta dinamikekin segituko dugu orain arte bezala baldin eta jendeari. Ez dugu gehiegi somatu jendea zentzu honetan apaldu egin denik, baina apaltzekotan baldin badago gure lanarekin segituko dugu eta hori ekiditen saiatuko gara, ez? Tira ez, egoera gainera aurre ikusi egiten zen eta urtarrian bertan ere ez, manifestazio oso jendetsua egin zen, EPPkak berak ere ez, eskerronak eman ditu gaurko egunean zentzu horretan, beraz hor bada ondinako pultsoa kalean. Bai, hori da. Gainera, genukan hor beldur pizkat zentzu horretan esaten genuen, igual jendeak dispertzioaren amaierarekin igual pizkat apaldu egiten da, baina ez, jendea oso potente atera zen Bilboko kaleetara, jende pila bat, beste urte batzutan, COVID-a erdian izan dugula, baina jende beste urte batzutan baino jendetza gehiago pilatu da urtarrilaren 7an Bilbon, eta hori oso positiboa da eta oso pozgarria. Eta gero bego orain ez, hauteskunde zurrumilo batean sartuta gaudela, maiatzaren 28 hemen baditu, baina aurrerago ere batoz estatalak eta abarrak, eta zentzu horretan, jendea badak eskatuta ia Espainian eman daitekeen ez, PP eta Voxen arteko gobernu bat, behintzat ez, hildo horren edo antzeko egoera bat, hori zuek ere kezkatzen zaituzte? Bai, egia esan beldurra, nolabaiteko beldurra ematen digu, ez?
horrek azken finean suposatuko duena da paralizazioa. Eta beraien kanpainetan, ja gainera zuzenean esan dute, horrelako egoeretan, beraiek egingo duten, beraien lana izango dela, orain arte egindako lan guzti hori paralizatzea, ez? Eta horrek nolabaiteko kezka sortzen dugu eta eragiten dugu, eta izan eolakoetan ez dakigu noraino iritsi daiteke. Bai, hala da, egia da, dispertsioari dagokionean, eskumena Eusko Jaurlaritzak, gradu erregresioan eta dispertsioaren inguruan eskumena Eusko Jaurlaritzaren eskuetan dagoen inean, ja hortan ez daukala esku hartzerik gobernuek hori da, ez lutela esku hartzerik, baina adibidez salbuespeneko legedia bertan bera usteko eskumenean, bai, botere legegilea eta azken finean ejekutiboa, batez ere ejekutiboa beraiei dagokielako, ez? Toan, zailtasunak suposatu ditzak. Horretara adi egon beharko gara, ez da, eta lanean jarraitu eta, bukatze aldera, eta lehen ere aipatu zu, ez, badituzuela hainbat mobilizazio eta esku artean, eta hor ikusi ditugu etxera egunak, edo horrela dituzu okerrez nabilez, hainbat tokitan, zentzorretan eta elkarrizketa aldera zer mezu zabaltzeko. Beno, dinamika desberdinekin jarraituko dugula, dinamika horien artean etxera dinamika ere badago, eta azkenean da salaketa jai giroan eta era positibo batean egitea, ze horrek uste dut jendea gehiago mobilizatzen duela eta jendea gehiago erakartzen duela, ez? Zurruntasun horretatik aldenduz eta nolabait jai giroan eta era positibo batean. Horrela ere egin daiteke, ezta? Hala da. Hori da, eskerrik asko dugu, gaur gurekin egotearren, gertutik jarraituko dugu, egingo duzuen lan aurrerantzean, orain arte egin bezala, eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara. Kantatu ezin gaur kantuan hauzu, zara naiz gara. Ezik soilik izarak gaur kantuan hauzu, orain bakara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu, zara naiz gara. Ezik soilik izarak gaur kantuan hauzu, orain bakara. Zapean bildu duzu ahotsa, inork ez gaitu ezagutzen. Negua da, eta zu hotzik egiten. Leio ireki bat, zalantza guztiak argitzen. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu, zara naiz gara. Soilik izarak gaur kantuan hauzu, orain bakara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu, zara naiz gara. Soilik izarak gaur kantuan hauzu, orain bakara. Orain bakara. Orain bakara. Orain bakara. Orain bakara. Orain bakara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu, zara naiz gara.
gainetik soilik izara, gaur kantuan hauzu orain bat gara. Ia kantatu ezin, gaur kantuan hauzu, zara naiz gara. Gainetik soilik izara, gaur kantuan hauzu orain bat gara. Ia kantatu ezin, gaur kantuan hauzu, zara naiz gara. Gainetik soilik izara, gaur kantuan hauzu orain bat gara. Ia kantatu ezin, gaur kantuan hauzu, zara naiz gara. Gainetik soilik izara, gaur kantuan hauzu orain bat gara. Gaurko saioan, zuekin, Otxuan Dantza! Eguzki bila, eta burua dut laino, goiz bat isila, bide hartu zubiraino, ura ezainarrea, eta ezin asea, batzutan garratza bizitzaren dantza. Alderik alde, ta erantzunari galde, ez dutasuna, ere bizitzaren parte, arratzeko arnaza, erreka ondotik pasa, bare aldian hola azka. Arratzeko arnaza, erreka ondotik pasa, bare aldian hola azka. Itzaletan ez dago argi, ozen kantatzearekin aski. Emailan frescura, ura eskutik eskura, hartu eta pasa ura, arkitzeko ostura. Emailan frescura, ura eskutik eskura, alderik alde, denbora pasa honetan. Emailan frescura, ura eskutik eskura, itzaletan ez dago argi, kantatzearekin aski. Emailan frescura, ura eskutik eskura, hartuta eman, izateko gustura. Otxuan salsa! Ordu bata iritsi dela, heldu da eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut Albo Banatan, Esti Linares eta Carlos Renedo, ondo etorri. Eguerdion. Eta gaurko apirilaren 17 preso politikoen nazioarteko eguna dugun, beraz, helduko diogu hasteko gai horri, badaukagu bideo bat, eta helduko diogu jarraian. Maite genituen gauzen gati,
erori ginen preso, baina gure maitasuna orain ez dago preso, ez dago preso. Bada, oraingo honetan, testuinguru berezi batean iritsi da eguna bera, preso politikoen nazioarteko eguna bera, justu Euskal Herriko presoei dagokienez, dispertsioaren bukaeran EPPKaren fokua hortxe jarri da, sakabanaketan, lehentxeago ere gurean Bego Atxa izan du Usaleko bozeramailea, hortaz ere aritu zaigu, eta, zuen aburuz, nola iristen diozue gaurko honetan egun honi? Bueno, ni azteko irakurri dut gaur goizean Euskal Preso Politikoen kolektiboak ateratako agiria. Hor, lehenengo azpimarratzea, sarreran eta ez azteagatik oraindik munduan milaka eta milaka pertsona daudela gatibu euren ideia politikoengatik edo ondorioz egiten dituzen ekimen politikoengatik eta hori agirian aipatzen da eta uste dut arrantza dela hori ez galtzea perspektiba hori, gaur egun munduko hainbat esparruetan eta gure herrian ere bai, oraindik altzatzen direnak eta edo nahi dutena aldatu egoera status quoa, pairatzen dute represioa eta hortan ere espetxeko arriskua hor dagoela. Eta gero teiztengunarekin, nik uste dut kolektiboak sakontzen du azken urterako irakurketa berdinean aspaldi egin zuten ariketa bat, nire ustez bada heldutasun ariketa bat, eta dela onartzea herri honetan konfliktoren ondorioz sufrimendua egon dela, jende askok paratu duela sufrimendu hori, eta hor kolektiboak autu bat egiten du, ekarpen modu positiboan, ekarpe bat egiteko, borondate osoarekin, konfliktoren ondorio guztiak alden enean sufrimendu hori arintzeko, eta justo kasu honetan, dispertsioaren sufrimendua amaitu denean, hor jarri dute fokoa, eta nola ez, eurei dagokionez, alden enean, alik eta azkarren amaitza presoekin Euskal Herrian. Ez da ipatuzu hasieran nola baden fenomeno bat, mundu osoan zabali badena, preso edo ideia politikoagatik jendea kartzeletan egotea, eta gainera bada erakundeek babesten duten zerbait. Bai, hori nola hasi egin den Carlosek, beti uste dut garrantzitsua dela, beti ere mundura begira eta gero gaurkotu dakogun egoera dut gure testuingurura, eta mundura begira pentsa egin behar dugu zenbat lekutan, daude zen oraindik ere pertsonak ez gaudela hitz egiten bakarrik preso politikoei buruz, baizik eta baita ere torturari buruz, eta hainbat egoerei guztiz jasan ezinak direla, eta legalki begiratuta beti ere hitz egiten ari garenean preso politikoei buruz, dala legeraren kontrako eta oinarrizko beharren kontrako jaurtiketa bat edo jokabide bat. Eta hortatik mundura begira, dauzkagu mila egoera, ja Latinoamerikatik hasita, eta daukan, Latinoamerikak bereziki daukan egoerari begirata, ja aztertzen bagor dugu herriz, mila egoera ipiniko edo salatu beharko genituzke, eta ja Asiari begira ez dugu ezebez esango, edo Afrikari begira, eta hortatik oso garrantzitsua da horrelako nazioen arteko dugunari buruz hitz egiten ari garenean, lehenengo begirada da mundura, nola dagoen egoera, eta beti ere erakundeek zemotatako erantzukizunak dituzten horrelako egoeran artean. Eta ikusten da, nazioarteko erakundeek oraindik ere behar dutela, ez dakit, zen eta bai direla tresna batzuk salatzeko, ikustera eramateko, baina berezik ikusten duguna gero esku hartzeko daukate mugak asko direla. Eta hor bereziki sartzen dira beste kontu batzuk, adibidez kapitalismoa, bestelako ideologia, bestelako egoerak, non badirudi ez dagoela ez egiteko, edo ez daukagula esku hartzeko tresnadik edo aukerarik.
eta bueno, ipintzen ari baditugu hainbat egoera, eta euskagu 1000 adibide. Hori mundura begira, eta erakundeen, erantzukizunei begira, ordan, beti ere esaten dugunen, hau da strukturalki eta zemotatako gauza aldatu beharko lirateke, gauza, 1000 gauza. Baina ja gerturatzen, gure testuingurura eta espresuki, gertatu egin den euskal presoekin, justo nik gogoratzen dut, aste santua baino lehenago, dispertsioaren, amaieraren, hainbat ekitaldi egin ziren, eta hemen mahai gainean egon ginen hitz egiten, zein garrantzitsua dela, ez dela puntu eta ja amaitu egin da, baizik eta zer motatako nola idatzi egingo dugun liburua, eta ze motatako liburu bat idatzi nahi dugun. Eta hortarako uste dut oso garrantzitsua dela, kolektiboak planteatu egin dituen hainbat ardatz, izan direla alde batetik, adibidez, nola elkartasuna, zemotatako elkartasunak eta zemotatako estrategiak erabili behar ditugun, baita elkarbizitza, zer den, birzi gertazeratze prozedura horretan zemotatako pausuak eman behar ditugun, eta hortatik erronkak oso garrantzitsuak dira, zen eta ez da puntu eta amaiera bat, baizik eta nola idatziko egingo ditugun liburuak. Eta egun hau ekarrita, garrantzitsua da, berriro ardatz horiek jorratzea, horri buruz hitz egitea, eta bereziki dela, familiekiei nola landu egingo dugu prozedura hau, bereziki presoak nola eraman bestelako prozedurak batez ere gizarteratzeko eta hemen egoteko eta elkartasun horretara eta nola idatzi egingo ditugu titularrak eta liburuak. Hori oso garrantzitsua dela eta hor uste dut irizpideak benetan eta sakon kilantzea eta eztabaida egitea uste dut hor dagoela erronka. Bai, ez, izan ere azken finean ere eskubide zabiltza hitz egiten eta azken urteetan errepikatzen dena bada, ez, esaterako Euskal Herriko kasuan, legea bera aplikatze soia. Bai, kontua da aspaldi gaudela hori esaten, ez? Bakarria legea aplikatzen bada, segurazki egoera asko betzen da. Eta nik uste dute hor ere kolektiboak aipatzen du, ez? Bere betekizun nagusia edo egin alduen ekarpen nagusia momenturetan dela Euskal Herrian ez egotea preso politikorik. Baina ere aipatzen du giltza ez dagoela, sasolitzarrez haiek ez daukatela giltza hori gertatzeko, giltza dago Euskaldun artean, etengabe kalean egon da eta herritar presio hori egon da, eta gero betekizun edo esparru politikoan pausuak ahalik eta azkarren emoteko. Eta, nik uste azpimarratu behar dela, batez ere hori, ez? Kolektiboak eta presoen kolektiboak aspaldi bere burua eragileat moduan jarri duela, ekarpen bat egiteko prozesueni, prest dagoela, eta gaur ere esan du, behar diren pausuak emateko, eta orduan ere bai, beste eragileek ere hartu beharko dute erronka, pasatu da denbora asko, urteak aurrera doaz, eta Euskal Herria bilakatzen ari da konflikto politikoa konpontzeko, ez dakite, baina niretzako ja denbora oso luzea erantzun batzuk emoteko eta gaztik izan duena. Ondorengo liburuak idazteko, nik uste lehenengoa beharrezkoa dela hau iztea. Preso gabeko herri batean egotea, pasarte honen ondorioak eta relatoak edo elkar bizitzan sakontzeko eta pausoiek emoteko. Orduan giztot dela erronka nagusia dela ez egotea presoak espetxetan. Gainera, sakabanaketaren bukaera edo ez, iragarri zenan, gero erakundek ere ez, egin zituzten euren eta alderdi politiko hainbatek euren irakurketak, eta uste duzu orain fase berrian kokatuta, ez, apur bat, salbuespenezko legedi horiekin ere ez, bukatzeko fase honetan erreza izango dela hartu emana bestelako alderdi politikoekin? Irekitzen diren ateak oso komplexuak dira, eta horretaz ziur nago oso ez dela erraza izango. Ez dela erraza izango zen, eta alde batetik eta hori badakigu danak, ez da, politikoki ez da eramaten den diskurtso bat, dala, ez da, alde batetik zer nahi duten biztanleriak entzutea eta gero zer egiten den distantzia, ez da, eta distantzia oso zabala da.
Orduan ikusiko dugun, eta nik beti esaten dut hor bereziki egiten dutenak eta mugimenduak erakartzen dituztenak ez dira politikoak, zen eta askotan ipintzen dira, eta horri buruz justu egon ginen hitz egiten. Nork eramaten ari da, orain, badibide, EAJak baita ere bine egin zuen, horrelako opin bat, haiek egin zutela, egin dutenak beti ere da kolektiboek. Berdin zait, zen mugimendu beri buruz hitz egiten dugun, nork egiten eta eragiten dituzten mugimenduak, eraldaketak, hainbat aldaketak dira mugimenduak, eta horri pini behar dugu fokua, baina ez da nik ziur nago, ez dala izango ibilbide, ez da izan ibilbide erraz bat, eta begira zenbat urte, eta gaude legeari buruz hitz egiten, ez da legea aplikatzea. Orduan, begira, baldin badego legea eta dala soilik, eskubidei buruz hitz egin, eta legeari buruz, legea bakarrik eta soilik aplikatzea soilik, eta zenbat kostatu egin den hortaraino heltzea, etortzen den seguruenik etortzen den ibilbidea, zai esango da. Eta hor ikusi behar dugu baita ere, ez dala bakarrik eskubideen mailan, begiratzea, baizik eta estatu mailan. Estatu mailan ikusten ari gara muturreko ideologiak, muturreko jokabideak normalizatzen ari garela, eta normaltzat hartzea hainbat jokabide ekarriko ditu, hainbat egoera gero politikan gintzan, normalizatuko egingo, segurenik, edo eskatuko dugu gauzak aldaketa. Orduan, uste dut, ibilbidea ez dala izango erraza. Eta are gehiago, datorren urteetan, eta orain hauteskundeak daudezen, udaletxeko hauteskundeak eta bertokoak, baina gero ikusiko ditugu estatuskoak, eta hor ikusi, eta egongo diren tirabideak, hor baita ere fokua eta ibilbide hauek markatzeko, tentuz jokatu beharko genuke, eta baiti ere begiratzen, hau dela prozedura luzea, eta ez dira, noski ez dela izango erraza. Eta politikoek badakikugu, diskurtso mailan mantentzen dituztela hainbat adierazpenak, baina gero jokabideak eta egiten direnak beste leku batetatik joaten dira. Eta ziur nago hor pilota jokatu beharko dutenak eta hor tente eta izango da kolektiboak. Bai, ez gainera, justu lehentxago aipatu nola begoatxa hemen izan den, eta horri heltzen zion, erreparatzen zion posibilitateari nola Espainiako hauteskundeak gauzatuta gero, imaginatu ez, PP eta Voxen arteko gobernu bati ez, horrek nola eragingo lukeen ez, orain arte emandako aurrera pausuetan, eta gainera ez, inoiz ezin dezakezu espero, eta ikusten du bai matarlotan ez, zer gertatu daiteken alako eskuin muturreko jendea agintea maldin badago. Bai, nire behintzat nire iritziz estatu espainolaren izaera antidemokratikoa hor dago, hori ez da aldatu, eta naiz eta gobernuan egon indarre aurrelakoi bat edo, orain daukagun fasen honetan ez dakita aurrelakoia edo hor egon, zaila da pausoak emotea, zeren gure izaten gauza da, gobernu politikoan dauden indarrak eta beste gauza da estatua bera eta estatuaren egitura, eta nire ustez, estatu espainolean egitura faktikoetan, juridikoan, polizialetan eta bar, badaude oraindik frankismotik jasotako egitura batzuk, pertsona asko, eskumako pertsona asko politika egiten hortik, nahiz eta ez dire izan hautatuak, eta orduan, zaila da aldatzea gobernuan egonda indar aurrelakoi bat, baina gainera gobernuan baldin badaude eskuina eta eskuin muturrekoa zailagoa izango da. Hala ere, nik uste dut nahiko erreza dela gaur egun bidea irikitzea eta presoak kalera ateratzea. Erreza dela, juridikoki erreza dela, bidea oso errez dago, gainera gaur egun Euskal Herrian egonda, gertuko espetxetan, bidea oso erreza da. Falta dena da borondate politikoa, falta dena da dadeon gotorleku horietan egitura juridikoetan eta bar, aldaketa horiek egotea, eta nire ustez falta dena da gaur egun presoak espetxean egotaren ondorio politikoak kaltegarriak izatea hainbat alderdientzat. Eta hori aldatzen denean, benetan, zeuzte dut euskal jendartean, onartuta dago bide normala dela presoak kalera ateratzea, bide hori egitea hori dago ja onartuta, eta behar duguna da,
Gainera uste dut gaur egun ematen badira ja kaleratze horiek ez dago gainendatean bentsat ez dela egongo inongo arazorik. Faltarena da bidea ere bai markatuta dago eta nire ustez nahiko erraza da, faltarena da aldatzea dauden leku horietan, dauden eskuineko eta oraindik estatuaren estruktura antidemokratiko horietan eragitea. Aipatu izan da ere, nolako presioa egin daitekeen ez, bertako erakundetatik ez dakit esaterako gradu erregresioen kasuan ez, azkenean Eusko Jaurlaritzak esaterako ez eraki ezake, bere eskumenean duen espetxe bateko ez, preso bati gradua eskaintza, edo bueno, ematea eta gero atzera torrela, ala ere Jaurlaritzak ez dakit bere esku ere badauka permiso gehiago emata ez, orduen hor ere ematen da desoreka bat. Bai, hor dago batez ere, ez da, eske gauza asko aldatu egin dira, eta uste dut dala momentu oso garrantzitsu bat, nahi badote, beti bezala nahi baldin badote, momentu bat benetan jezartzeko, eztabaidatzeko, eta ja ez da bakarrik da, espertzen baitare eredua eta espetzen bertan ematen diren prozedurak eta estrategiak benetan berroa egiteko eta bestelako ereduak implikatzeko zen, eta espetzei buruz eta espetze arloari buruz daude hainbat erronka, oraindik ere ez da landu egin behar direnak, ja isolik, hitz egiten dut, adibidez nire esparrutik, ez da, gizarte langile modun, izatea gizarte langile bakar bat espetxe batera, oso baterako ezinezkoa da, hori ez da gizarteratze prozedura bat eramatea, hori ez da eredu konkretu bat eramatea da, baizik eta superasistentzialista, non ematen duguna da espetxea zertarako bideratuta dagoen dela. Bertan egoteko eta zigor moduan izateko, punto. Hori da daukagun, ez da? Daukagun sistema penitenziario bat eta sistema penalista bat. Eta hori da gure eredua. Eta hortatik orain Eusko Jaurlaritzara ez da pasata horrelako eskumen bat oso benetan daukagula hor aukerak ikaragarri bat, ez soilik, ez da, euskal presoi buruz hitz egiteko, baizik eta espetxe buruz bera zen den eredua. Eta zein motatako bibitbideak nahi dugun eraman. Non geratuko da ez dakigu zen, eta nik ez daukat hor bola bat ikasteko zer gertatuko den, eta ez dakit ez nago haien buruetan, baina egia da, daukagun, eta hor, nik nire esparrutik ikusita da, zer espero dugu espetxe batengatik. Eta egia da diskurtso mailan, eta gure gizartean espetzea denon, ez da esango denon, ez da uneko gizartea, ez dut hitz egingo bertatik, baina egia da orokorrean pentsatzen dugu espetzea dela zigor moduan jasotzeko. Eta hortatik bertan daudezen pertsonei buruz, ez dira gure lehenengoko edo prioritario pertsonak, baizik eta dira, bertan pasatu edo indituzten gauzengatik zigortzeko, punto. Orduan, hor bai uste dut daukagula erronka garrantzitsu bat bereziki ereduak eta ikuspegiak aldatzeko. Baina ez dakit hor egongo den benetan mailan ez da berezik, ez da gero eraman izango duten estrategiak. Baina bai, uste dut hor eusko garrantzitsua izango litzateke, ez da? Adibidez, kolektiboarekin lan egitea bertaratzeko, bestelako prozedurara eramateko, familiekin hitz egiteko, eta aldi berean, ez da, espetzen eredua berbegiratzeko, benetan pentsateko, zein motatako nola sortu aldezako dugun bestelako prozedurak eta errekurtsoak, ez da, bilatzea zen, eta hor baitare dago errekurtso falta nahikotzo eta dauden, ez ere errekurtso pertsonalak hor falta dira asko. Eta eredu aldaketak aipatu dituzula gaiz aldatuta, ez? Badugu orain gitxi ireki den polemika handia memoriagaz loturikoa, ez? Arantzadik bultzatutako webgune hori mueltan badaukagu bideo bat ikusiko dugu eta helduko diogu gaiari.
Memoria ez bilakatzea gatazka eremu, memoria izan behar da, esan dudan bezala, atzera begiratu eta gogoeta zintzo bat egiteko. Biktimak biktima dira, beste kasu batzu dira, baina ez direnak biktimak ezin dute izan biktimen tratamentu bera eta are gutxiago nolabait nahasmena sortu dezaken aurkezpen bat. Gogora institutuak berak bultzatutako ekinbide bat izan zen hau 2018koa okerrez banabil, 2019an edo ez, hasi zirelarik webgune hauek ez udalerrietan martxan jartzen, eta orain honek egin du eztanda gurean. Nikiztu lehenengoa, usta zen den testu ingurua, ez? Eta nikiztu testu ingurua dela, direla udala hauteskundeak. Hori da testu ingurua, ordune, udala hauteskundeak eta galdakao. Nikiztu galdakaon, galdaketa politiko bat eman zen. Galdakao da Bilbo inguruan, Bizkaiko hiri bat, eskuma EAJ egon zen gobernuan, denbora asko egonda eta egonda aldaketa politiko bat. Eta lau urte hauetan gauza asko egin dira eta badela eredu bat eta gauza oso ondo egin dira batez ere proiektu berriak eta bestelako apustuak. Eta nik uste dut ere hor egoera dela kasu honetan PSek atera du polemika, baina gero indar politiko asko igo dira karrura, azkenean orain PP ere bai, eta egoera dela PS udalerri horretan duen eragin politikoa oso eskasa da, baina hori gertatu da Galdakaon, Arrigorriagan ere egon zen aldaketa, Durangon egon zen aldaketa, eta Bizkaiko egoera udalatisunetan hori da, orduan. Nire ustez, lehenengo gogoeta dela maila politikoa oso bajua dela, niretzako. Oso bajua dela, hau da, kasu honetan izan da PS, baina izan alko zen gero EAJ ere sumatu da, oza, hitz egin beharrean, proposamenen inguruan udalateskundei begira, ateratzen dugu gai hau, eta horrek niretzako horrek adierazten du, alde batetik. Kasu honetan PSek, berri izaten dut, ez duela beste proposamenik, realekiko, eta horren ateratzen du gaia, eta horrekin doa lehiatzea datuzuetara. Niretzako maila politikoa oso bajua da. Beste puntu batetik ere, hipokresia puntu handi bat. Hau da, PSen aldetik esatea norden eta norden ez den biktima, dutzen zaitariketa bat, niretzako nik ez nuke egingo. Nik uste dut ez dagoelako posizio batean, herri honetan, alderdi moduan, esateko norden eta norden ez den biktima, hasita biktimario batzuk daudelako militatzen alderdi horretan eta kargu batzuekin. Eta lehenengoa da, Marlaska, baina Euskal Herrian ere bai. Orduan, igual pizkat sentsibilitate apuru bat izan behar duzu, edo behintzat lotxa apur bat. Egia da, atera duen, edo izan duena punta de lanza, igual adinagatik, edo bere kokapen politikoagatik, ikusten du bere burua, ausardiarekin horrela, horrelako adierazpenak egiteko, baina niretzako hor lotxa puntu bat izan behar da. Eta horren ostean, etorri den guztia, eta niretzako tamalgarrina dela, helburua izan da lehia politikoan gai hori sartzea, ez dagoelako beste proposamenik, bidean arantzadien kontra egiten dugu, egiten egin den ariketa guztia, hankaz gora jartzen dugu, eta niretzako gainera modu oso injustuan. Hau da, badakigu alderdi guztiak egon diela prozesu honetan Galdakan, kasu honetan, web orrialdea otsailean atera zen, ezagutzen zuten, ez da lehenengo herria, Galdakao ez da izan herri baten txinaria gai honetan, Tolosan egin zen, EAJak ere bultzatu du beste herri batzuetan, da dena nahiko tamalgarria. Eta inkluso, Aintzaneren adierazpenak, Gogor Institutuak, ez dut ere ez dagoela egoera batean, aurrekoan irratien entzun duen, eta biktima guztiak errespetatu behar dira, baina daude biktima batzuk eta biktimak ez direnak.
niretzako surrealista egoera. Bai, ez, batean gai batzuk mahai gainean jartzea aipatu duzuen modu horietan, ez dagoki honean. Hizkuntzak asko egiten dago, eta biktimarioari buruz hitz egitea, gauza asko datorkit burura, aldez aurretik zer dan biktima, baita ere biktimario, baita ere irudia ondo datorkigun ala ez, zen eta askotan, biktima baita ere hitza erabili izan da, horretan metatzeko eta horretan, eta ez agentzia modun hartzea, eramaten ari diren, ez dakit bestalako estrategiak, orduan, inondik inora beti ere esatea biktima daudezera lehenengo mailakoak eta bigarren mailakoak, nik tentu zertuko nuke, edo batzuk bai, edo beste batzuk ez, edo haiek hartzen duten, orduan nik ez dakit nork den, nork ipinalden, posizio horretan esateko nortzuk diren biktima nortzuk ez, eta dirudi gaudela, hor ate jokean, eta zuk esaten duzu bai, eta zuk ez, uste dut hor, tentuz jokatuko beharko genuke, baita ere hizkuntzarekin eta hizkuntzarekin barkatu. Hori alde batetik, eta Carlosek egin duen azterketan ni bat nago guztiz ados, daukagu hor hauteskundeak ate joka eta erabiltzen dugu eta zer. Eta hor baita ere nik egin duen analizia dela, zein pobrea garen batzutan hartzeko dozein eta gertatzen ari dana, eta hor nik egingo nuken irakurmena izango litzateke bereziki, PSOEk eta adibidez eta baita ere horri piniko nuke Elkarrekin Podemos, ze motatako posizionamendu dako Euskadi mailan. PPk askotan eta herri askotan, eta baita ere diputan desagertuta dauz, beste alderdi buruz ez dut hitz egungo, baina espresuki nire hitzako oso interesgarria da, eta egin beharko luketen, irakurgaia da hemen ze motatako pilota jolazten duten, eta zein den posizioa, eta nik adibidez, aipatu egin dozu galdako, eta ze motatako aldaketa egondan, baina nik Barrakaldokoa izanik, eta betidanik egondala, PSOEk zen aldaketa egonden, eta entzuten, herri mailan zer adierazten den, zer esaten den, argi dago guztiz galdu egin duela, eta izaten zuten, horrelako espazioak eta sentitzen ziren, jauntzoak bezala, hainbat herrietan, guztiz galdu egin duten haien jauntzo. Eta da, igual egin beharko luketen, da, zer egin dugun, zer motatako posizioa dekogun, eta ez hastea, hainbeste hainbat zirrikituekin eta hainbat gauzak ez direnak benetan gero ez dira proposamenak, ez dira eraikitzaileak, edo zertarako, edo zer estrategiarako, elkar bizitzarako, ez doa inora da, badirudi dela beti ere, eta dela orain dela urtea asko berriro ekartzea olatu bat non gainera niretzako, eta nik nire posizio, non ikusten dodan, benetan ez diela ezebez onorgarrik ekartzen zen, eta ipintzen diete askotan, hainbat lekutan, adibidez PP albokoekin. Orduan, benetan interesatzen zaizue horrelako posizio batean eta horrelako estrategia batean sartzea. Nire ikuspegitik uste dut hor galtzen dutela, eta, ez dute esango ezebez, Elkarrekin Podemos non ikusten dudala bereziki, Euskadi mailan guztiz galdota dutela, ahotsa galdo egin dutela, ez daukate, hor kolektibo konkretu da zuzeneko, non ibiltzea, haien ahotsa, eta hortatik uste dut, gehiago zentratu beharko liratekela hauteskundei begira, ea zein posizio dekoten, zein lekutan ikusten duten, eta, orain dela gutxi, hainbat estadistika atera egin ziren, eta ikusten zen, ia, leku askotan, asko galtzen zutela, bi alderdi horiek orduan, hor bai berezikin nik egingo nuken azterketa da, zer egin dugun, eta nondik eraiki alditugun, eraikitzaileagoak direnak, noski. Ez azken batean norabide ez da edo ez, zeren aipatuzun gai honetaz aparte, ez dakit justu bi alderdi hauek ere Euskararen bueltan azken aldian ez, hartu duten jarrera eta barrak ez, bai ematen dituzte zantzuak, maiaren erdigunean ez, zer jarri ez dakin ez, eta jendeak zer erantzuten dion ez, eta hause badugu horren beste erakusle bat, gainera aipatu izan da ez, nola, ez, Denis Itxasok ere hitz egin du auzi honetaz, eta hor badira ez, hainbat udalerri, batzuk badira EAJkoak aipatu
aipatu duzu, bestatzuk Euskal Herria Bildukoak eta justu ere ez, modu ezberdinan tratatzen ari da memoria webgune hauen gaia ez, batzuetan EAJ-koetan ez, trabatu egin da, gero den itxasok esan du ez, gainera auzitara ere eraman ditzazkela Galdakao bezalako beste udal batzuk, baina horrez dira agertzen kasualitatez edo ez EAJ-ko udalerriak? Bai, esan dugulako, hau dago sartuta estrategia elektoral batean, eta niretzako bentsat, gainera, udalat eskunden izenguruan, izango alia beste mailako eskundeak, bueno, ez nuke konpartituko, baina izan du bizkat beste logika bat, baina udalet eskunde batzuetan jartzea gai hau mai gainean, berri esaten dut, adierazten du dagoen nivel politikoa dela oso eskasa, eta alderdi batzuei begira, zer dago horren atzean, hau da, PSek ditu bizi negotzi Galdakaon. Ez du ematen honekin asko igoko denik. Eta, bueno, segurazki berriro atzituen emaitzak, egongo diela aukerak berriro bloke horrelakoi bat egiteko. Zer nahi du ja esan? Bera dagoela ja pres eskumaren aldeko boske emateko, hau da, bera dago pres berriro EAJ jartzeko gobernuan, hori da dago naia prestatzen Galdakaon. Hori PSren aldetik, estik esan du Podemosena, Podemos dago gobernuan Galdakaon. Ez da normala, nik ikusi nuenean Mirenen adirazpenak momentu berean, itxoin, lasetasuna, galdetu herrian, zaudete gobernuan, egon zarete parte hartzen, horregatik da pizkak surrealista eta idutzen zait, jendarteak edo herritar espero dute beste maila bat politikarien aldetik, eta ez berehala, ez dakit nola esaten den moduan, bajar al barro, hartzea edozen gaia konfrontatzeko, eta niretzako kezkagarrina dela, direla gai oso garrantzitsuak, memoriaren gaia da gai bat landu behar dela, eraikitzeko akordioak eta horrela behar da denbora pilo bat, eta hori Arantzarik esaten zuen. Hartu dugu metodologia bat, partekatu dugu, daramagu denbora urte pila bat dago egiten, jende mundu guzak hitz egiten, eta batzuk bi egunetan dena botatzen dute lurrera. Euskalarekin berdin, badakigu zer den euskalgintzan aritza herri batean egitea gauza tal, eta llegatzen da norbait, eta pum. Horregatik, niri baten dipizkat, pena. Benetan da, pena, uste dalako, daudelako katzen estaida politikoa parametro batzuetan ekiritzeko euren ezintasuna, edo ez daukatela bestelako proposamenik, edo euren egoera, ez dik esan duena, egoera dela nahiko gainberakoa, eta orduan, sálvese quien pueda, komodin de... esaten den moduan, komodin, baina horrekin ez du konponduko, eta maiatzen 28an segurazki emaitzak izango direna. Ez dira aldatuko horrengatik. Batez ere hor herri mailan hitz egiten dugunean. Hor gauzak, herriak nik uste dut memoria dekotela. Eta ez da, estatuetan gertatzen dena eta horrelako estatuetan hauteskundei buruz hitz egiten ari garenean, hor gehiago olatuak da morkatzen dutenean azkeneko bilabeteak, azkeneko hilabeteak, baina herrikoak dira beste, udaletxoak da beste gauza bat. Hor pertsonek badakote memoria eta badakiten nortzuk egon diren eta bedereziki badakiten nortzuk aurkezten diren. Eta hor nik uste dut egin behar den azterketa askoz ere gertuagoa izan behar da, konkretuki ze gertatu egin den herri bakoitzeko, baina egia da, ez da, orokorrean hitz egin da, ze gertatu egin da, egon zen eta horrezegetik lehen aipatu egin dut biktimarioaren ez da diskurtsoa. Askok erabili izan dute hori. Eta oso ondo, egon da momentu baten, ez da historian, ez da, egon da momentu baten, bereziki hainbat politikoentzako oso ondo ez etorkiela horri buruz hitz egitea eta biktimario hitzarekin eta biktimario irudiarekin jolastea. Hainbat gauzarekin. Ze gertatzen da, gauzak asko aldatu egin direla. Eta orain ez da balio, ez da lehen balio zuena. Ordan, berriz horretara ez da diskurtsoa eta nik ikusten ditudan kodikoak ez dira baliagarriak eta hor da nik uste dut bereziki galtzen dauena. Eta pintzen ari da leku batean jadanik ez dira horrelako kodigoak manejatzen. Adibidez, espresuki gaztei buruz hitz egiten garen dugunean. Ja, diskurtso hori ez da baliagarria. Eta daukagun testuingurua eta bizi izan dugun, azkenengo bizi esperientziak ez daude lotuta horregaz.
Ez dakit txarrerako edo onerako zen, eta hor dago baita ere memoria, ezta? Baina ez da baliagarria. Eta gero, beste batzuk ikusi egin dut, ezta? Edo helduagoak direnak, prozedurak beste lekutik jaten direnak. Orduan, hor, biktimario baita ere irudiarekin jolastea berriro ere, uste dut, ez dela oraindik, hemen momentu honetan, edo gutxienez Euskadi mailan ez da baliagarria. Guztiz, eta uste dut, hor, non bilatzen dituzten zirrikituak uste dut galduta daudezela, ezta? Baina beti ere hor, nik uste dut herriak paide, eta horrezagetik uste dut hainbat herrietan galdu egin dutela, boterea zen, eta eraman izan duten ibilbidea eta historikoki ez da egin dituzten, alderdi guztiak bezala, hau ezin dugu ipini alderdi bakoitzak eta hortako badakar ez da, baita ere zer den boterea, nola gestionatu, nola kudeatu, baina egia da hainbat herrietan memoria daukatera eta badakite zer egin duten. Eta hori faktura pasatu egin dute eta ikusten ari gara. Orduan, uste dut hor bai erabili behar duten estrategia ez da inbeste ikusten ari naizen moduan ikitze egiten dutela, ez hitz egin behar duzu zure herrira. Eta hor uste dut gauzak aldatuko di. Eta ni bereziki ikusita zer gertatu egin da nire herrian, ez da? Non haien jauntzoa zela guztiz, ez da? Sozialista zan, eta gauzak guztiz, eta galdatu egin da, inondik inora imaginatuko genuke ez da Barakaldo beste alderdi bat bozkatuko dela eta ikusten da berriro ez da galduko egingo duela zuek. Orduan, uste dut hor egin beharko luketen irakurketa asko zere sakonagoa, barrunbera begira eta bereziki guztea. Zein izan alda estrategia, eraikitzailea, hau, orain kodigo hauek biktimarioaren ez da irudia erabiltzea orain baliagarria da, eta uste dut hor norartea begiratzea eta norarte pertsona begiratzea oso edo garrantzitsua izango litzatekeela. Ez izan ere gainera justu udalerriak badira aldaketak emango badira non baiten edo sorpresak egongo badira non baiten, ez? Hori udal herriak eurak badira, beraz hauteskunde horien zain, eta egunotan izango, eta hemendik aurrera ez, honi heltzeko hastia izango dugu. Orain ekonomia arloko gaiei heltzeko kameraren bestaldean badugu Aiara de Urreta lankidea. Kaixo, Aiara, entzuten diguzu? Bai, kaixo, bai. Kaixo. Hasteko Frantziara eta Ipar Euskal Herrira begira jarriko gara, izan ere erretreten edo pentsioen erreformak jarraitzen du. Zer esana ematen, zertan da orain auzia, Aiara? Bai, horrela da, pentsio reforma izatu du Kontseilu Konstituzionalak eta ez ustekorik ezean irailean sartuko da indarrean. Gainera, Kontseilua oniritzia eman zion erreformari, erreforma horren kontrako 13. greba egunean eta babestu eta gutxira gainera Macronek aldizkari ofizialean argitaratu zuen 62 urtetik 64 urtera erretiro adina luzatuko duen dekretua. Sindikatuei eta oposizioko alderdiei entzungor egin die Parisko gobernuak, baina, bien bitartean edonolare, ezkerreko diputatu eta senatariek beste referendum egitasmo bat aurkeztu dute eta Kontseiluak maiatzaren 3 hartu beharko du horren inguruko erabakia, ezta? Eta sindikatuek badaukate begirada jarrita maiatzaren lehenean uste baitute egun horretan mobilizazioak berriro tinkotuko direla eta gaur arratsalean bestalde Macronek agerraldia egingo du pentsio reformaren nondik norakoak azaltzeko Eliseotetik. Ça fait grève, blocage. Macron dégage. Ça fait grève, blocage. Macron dégage. C'est la loi. C'est pas la pluie qui va nous arrêter. On se battra jusqu'au retrait. C'est pas la pluie qui va nous arrêter. On se battra jusqu'au retrait.
Paristik Madrila aiara, ez, etxebizitza legearen bueltako akordio berria iritsi zaigu, Euskal Herria Bildu eta RZren eskutik hor zer duzu azpimarratzeko? Bai, horrela da, alokairuen prezioen mugak eta etxegabeen babesa eman bermatzeko adostu dute etxebizitza legea, EH Bilduk eta Esquerra Republikanak Madrilgo gobernuarekin legeak marko juridiko bat ezarriko du eta autonomia erkidegoek arau propioak hartu ahal izango dituzte batik bat alokairuen prezioak mugatzeko. Alokairuari mugak jartzeko tresna gisa aurkeztu zuten joan den astean, izan ere erkidegoer eta udalen esku egongo da legeak aurreikusten duen mugak jartzeko aukera erabiltzea edo ez. Horrek ahalbideratuko du bai EAEn, bai Nafarroan eta bai udaletan beste motatako etxebizitza politikak egitea. Inseguritate juridikoa bukatu da. Orain aukera daukagu, tresna bat daukagu beste motatako politikak egiteko. Teak itxi ditugu espekulazioari, inbertsio funtsei ere, atea iste zaie, eta pauso bada urrats gehiago eman beharko dira hemendik aurrera ere, baina bide bat markatu dugu, bide bat ireki dugu. Eta konexioarekin bukatzeko aiara gero hemen helduko diogu gai hauei Bilbon zarela aprobetxatuta gaur eta Euskal Herria Bildu aipatu berri dugula balorazioa egin du, ez? Bizkaiko Euskal Herria Bilduk legegintzaldia bukatzear dela eta ez ja dagoeneko aurrekanpainan murgilduta garela, ez? Zer bertan izan zara zu ere, zertaz aritu dira? Hala da bai, EH Bilduk Bizkaiko Foru Aldundiaren legealdiaren inguruko balorazioa egiteko prentzaurrekoa agerraldia egin du hemen Bilbon eta koalizioak argi du legealdi honetan bietako politikak egon direla batetik, ezta? Batetik EAJ PSRenak eta bestetik EH Bildurenak. Izan ere koalizioa abertzaleak ohartarazi duenez foru gobernuaren politiketan ez da egon norabide aldaketarik eta aldaketa horiek ezinbestekoak direla argi adierazi du EH Bilduk. Eta bestelako politika batzuk defendatu ditu eta horretarako 6 lehentasun lerro finkatu ditu, trantsizio ekologikoa, industria 5.0, zerbitzu publikoak indartzea, mugikortasun eredu berriak, gizarte kohesioa, berdintasuna eta feminismoa, eta bukatzeeko erreforma fiskala. Aldundiak eta EAJak urte hauetan ematen dio etorkizuneko erronkei lehenaldiko erantzunak. Eta ondorioak dira Bizkaia hainbat parametroetan atzean gelditzen ari dela. Horren aurrean uste dugu EH Bildutik bultzatu behar direla erantzun eta politikak egiteko modu berriak 3 ardatzen inguruan. Lehenengoz eta behin funtsezkoa iruditzen zaigu egoeraren irakurketa egokia egitea. Bigarrenik, politikak egiteko beste modu bat. Eta hirugarrenik, beste politika mota batzuk. Aurreratu dituzun gaiekin hemen utziko gu konexioa aiara, mila esker eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, bai. Tira ez, hor tarteka hasteko Frantziara begira jarriko gara, ez ere aste santu aurretik luze aritu izan gara gai honen bueltan, oraindik ere ez, badirudi emango duela, maiatzaren bat aipatu dute hortik zehar, sindikatuek ohartarazi zuten ez nola aste santuko, edo ez, Udaberriko oporraldi horretan aurre ikusten zela apaltze bat, mobilizazioetan, hala ere jendeak kalean haserre jarraitzen du. Bai, eta justo horretan nengoen pentsaten, ez da? Zen eta askok, ez dakit, Frantzia oso hurbileko gu, ez da? Eta asko hori entzun egin diegu, edo joan nahi neban, edo azkenean ez naiz joan, edo bueltan etorri bar izan naz, Frantziara hurbildu egin naizelako, eta hor zegoen egoera nahiko kliskladituta zegoen, eta nik uste dut, ostras, begira
ni frantziarako daukadala nire kontraesanak, ezta? Zen eta bertakoek, bueno, da bai oso kodigo bereziak erabaten dute, ezta? Bai jokabideen aldetik eta baita ere historiaren aldetik. Eta baina egia da batez ere, ezta? Salatzeko, kaleretara joateko ez daukaten kultura oso begira oso individualizatuak eta Frantziaren kultura eta Europara begira oso individualak dira, baina gero horrekin lotuta eta batez ere salaketa sozialerako kolektibizatzen dira eta daukate haien barrumetan gauzak ez direnean, onargarriak ateratzen direla. Beste adibidez, igual baita ere gure zapalkuntzak asko izan dira eta historikoak, eta orduan ez daukagu horrelako iturak, baina haiek bai dekotela, eta hor egia da adierazgarria dela eta miresgarria dela nola ateratzen direna eta kaletan daude zela, eta ikusi, eta askori entzuen egin diedala hemengokoi, eta kezkatzen dira 74 urteko erretiroaren gatik. Eta ni pentsatan, hemen, 77 urte ipini egin zutenean, ez dakit zer egin beharko genuke hemen, ez dut, egin beharko genukela, baina bai, gutxienez kaletara atera. Eta onartzat hartu egin genuen, eta joan dira urteak pasatzen, eta hainbat gauzak aldatzen, eta ez gara paratu, eta uste dut, eta Frantzian gertatzen ari dena, bereziki, aldamaneko herrientzat garrantzitsua da, berezik, eta ja ez dut esango, justo gure, erkidegorako hain hurbilik izan da, eta partekatzen ditugula hainbat herri, adierazgarria da zuzenean, eta bereziki, eta ziur nago jarraituko dutela, eta ikusten ari da mugimenduak eta gizarteak hautsa dekotela, eta nahi baldin badote, eta nahi baldin badegu gauzak aldatu aldikin alditzakegula. Baina, zenbat zentzungo nuen ez, platonetan aipatu duzuna orain ez, hauek 74 urterekin ez, lanen ez jarraitzeko zerrari diren egiten, eta hemen 77ekin zer egin ez dugun kasu honetan, eta gero hor, kasu honetan ere badazmerratzeko apurrat agian Macron eta bere gobernua ez, ari den modua bera, gainera justu ez, 15 egun zituen aldizkari ofizialean argitaratzeko goizeko 4etan egin du, sindikatuek salatzen zuten ez, gainera lapurrak izango balira bezala, edo gauez eta izkutuan egiteko modu hori. Bai, nik kanpotik ez dut asko ezagutzen, baina bi hori, Macronek nola egin duen, ahalik eta azkarren, eta hori ere badu bere logika, askotan zer txarra egin behar duzunean, edo mingarria den zer egiten baduzu azkar, hobeto, ez? Baina baita ere, bestaldetik, sindikatuen aldetik eta eskerretik, nola planteatu den borroka, eta nik uste dut interesgarria dela, batez ere bi zutabekin egin dutelako, alde batetik konfliktoa kalean, eta konfliktoa masiboa, baina baita ere, uste dute, erabilitare bai, violentzia politikoa, ikusi ditugun irudiak izan direla potenteak, eta hori da zutabe bat, konfliktoa egotea kalean, eta orain iragarri dute maiatzaren batean, eta ikusiko ditugu ere bai segurazki mobilizazio eta ekintza potenteak, eta beste bigarren zutabea parte hartze aktibo bat. Hau da, hor daude, herritarren gehiengoak ez duela nahi luzatzea jubilazioaren, normala denez, eta hori proposatzen dutena da, erreferendum bat, hau da, demokrazia, goaz ariketa demokratiko bat egitera. Azkenean uste dut batzutan eskerretik, bai planteatzen da kaleak hartzea eta mobilizazioak, baina falta dela, bigarren karrila dela, eta hau da gure proposamena. Goaz egitera ariketa demokratiko bat jendeak emateko bere iritzia edo erabakitzeko, eta uste dut hori dela oso interesgarria. Hortaz aparte ez, eta hasieran aipatutakoarekin, Macronen jarrera eta abar, eta esan duzunekin lotuta ere nola, aldizkari ofizialean argitatu duenetik, oraindik ere gaur gabera arte, ez da jendearen aurrean aurkeztuko. Hor, Macronek iraman izan duen ibilbidea, ez da, nik gogoratzen dut justo pandemia baino lehenago, egon ziren, ez da, izpiluak bereziki Frantzian izan ziren, garraio berekin, zegoen, hainbat muga ipini egin zituela, eta kaleratero egin ziren, egon ziren hor erreboltak, eta
eta ez da lehenengo, eta goratzen dut momentu horretan berdin, estrategia berdin eraman izan zuen, eta horre Carlos egiten du, ni berdin ikusten dut, ez da horrelako aplikazio bat egin nahi dozunean, oberena da, nik botatzen dut hor, eta gero eta pixka bat denbora pasatzen denean, berri ateratzen dut, emango ditut behar ditudan azalpenak, emante maldin baditut edo ez, eta hori da estrategia, gero, egia da oso representatiboa dela, gero berriro ateratzen dela. Eta, klaro, gertatzen da, eta hor dago testinguru bat oso garrantzitsua dena, eta hor beste oposizioak ez luke galdu behar bere aukera, eta hemen daukaten aukera da aukera bikaina, zer gertatu egin dan Frantzian hauteskundetan, eta ez daukatela bestelako aukerarik, badirute ez daukatela, eta da Macron, eta bestela Macronen baina txarrago, ezta? Eta lehen Carlosek komentatzen zuen demokrazia, daukago orain aukera, ezta? Daukate, zer motatako aukerak ipini egiten dut, zer motatako estrategia, zer den demokrazia. Hor berezeki uste dut, ezta? Ezkerreko oposizioak dekotela aukera guztia, demokrazia hori sustatzeko, daukaten impultso hori, bideratzeko, baina egia da, asko hitz egin da, eta ahotsak, kaleko ahotsak entzun dira, baina ez oposizioaren ahotsak. Eta hor, uste dut galdetzen ari direla, eta hor berriz gertatuko da, eta ikusten da, badirudi ez daudela alternatibarik, eta bai badaude zela, eta hor, uste dut, Frantziaren erronka garrantzitsu bata oposizioa, zer demotatako oposizioa, eta zen nola eraiki, hor baitare asko egiten du, beti baldin bada, eramaten duen, ahotsa karismatikoa baldin bada, ahotz, eta ojala izango litzateke, emakumea eskatzekotan, baina uste dut horretela aukera oso garrantzitsu bat, eta kaleko ahotz entzuten ari da, jendarteari entzuten ari gara, baina ez konkretuki oposizioari, eta uste dut hor, dekotela aukera, momentu honetan dauketela aukera oso bikaina, benetan bultzada mantentzeko, eta estrategia horiek, eta benetan, proposamenak ateratzeko. Zen oso ondo dago esatea, hau ez dugu onartzen, baina gero zer proposatzen duzu, eta proposamen egonkorra eta estable bat, eta hor dekote aukera. Ikusi beharko dugu nolako bilakaera jarraitzen duen izaten, helduko diogu ziurrenik berriz ere honi, eta bukatzeko labur, etxebizitzaren legearen bueltan, horri ere helduko diogu bestaten denbora gehiagorekin, baina ere lehenengo sentsazioak ez nolakoak izan dituzue aldaketa hauekin? Nik esango nuke lehenengo titularretan garatu garela, eta normala da, eta azalduko dut, niretzako, lehenengo azaltzea eskumena erkidegoetan dagoela. Bigarrena, pizkat ariketa historiko bat egitea, eta hau da, behintzat Euskal Erkidegoan, 2015an onartu zen etxebizitza legea, PSOE eta EH Bildurekin. EAJak zuen onartu, eta horregatik ere oraindik aplikazioa dagoen moduan. Eta hor, fokoa jarri zen etxebizitza, lehenengo da, eskubide izatea, eskubide subjetiboa aitortzea dela, eta bigarrena fokoa bereziki etxe hutsetan, mobilizatzea etxe huts horiek. Eta egia da garapena izan dela oso eskasa. Legea hor dago, baina gero ez da garatu. Orain egin dena da, estatuan markoa jarri edo jarri atentzia alokairuan, eta betezea alokairuan mugetan. Eta niretzako, hori da kaletik eskatu duguna. Hor dago gakoa, tasatzea alokairuen prezioak. Baina da marko bat, gero hau garatu behar da. Eta dagokigu guri autonomian edo udaletxetan, hori da marko bat, orain tresna sortu behar dira. Eta hor jarri behar dugu orain fokoa, eta ni posten naiz, baldin badago esker arko guztia ados, oso erreza izango da aplikatzea gero hori egunekotasunean. Zoritxarrez gero, titularren atzetik askotan, ero ez dago besterik. Zenbateraino iristen direnez, aldaketa horiek edo benetan igertzen ditugun. Ni bakarrik esango nuke, bakarrik eskatzen duguna da sostengarria izatea. Bakarrik, uste dut ez dela, batzutan, alokaiari buruz eta etxebizitzari buruz hitz egiten dugunean, badirudi eskatzen ari garela, baina benetan eskatzen duguna da etxebizitza bat esatea. Oinarrizko eskubide bat esatea, orduan, hor uste dut, eskez jar dut eskuina eta eskerra ikusten da,
eskubide bat bermatzea, eta ez da hainbeste eskatzen. Eta daukagun egoera da, izinezkoa da, ez da, denok ez da, bertan egon garenok edo, bai erosten, edo alokatzen, edo ja nire urteko, ez da, nik daukadan, ez da, hurbileko egoerak da, ezinezkoa da, horrelako egoera bat mantentzea epe luzerako. Eta ja, da, bilbideak mantentzeko, gizartearen sostengarritasunagatik. Orduan, uste dut, izango duten estrategia dela bereziki, ezinezkoa dela horrela jarraitzea, ezinezkoa da alokailua hainbeste, ez da, igotzea eta gure soldatak berta mantentzea. Orduan, bakarri sostengarria izatea eta gutxienez, minimo batzuk kumplitzea, eta uste dut ez dugula hainbeste eskatzen. Eta, klaro, orain ezin dugu ez da erosi, ez da alokatu. Gaude, momentu batean dala, egongo zara zure gurasoekin, ez dakit. Orduan, ja bakarrik, ja baita ere, esaten dut, horri zure desarrollo kognitiborako, garrantzitsua da, osasun mentalerako, garrantzitsua da, bestelako estrategiak erabiltzea, eta uste dut ez dugula hainbeste eskatzen. Eta ikusi beharko dugu, bertoko erakundeek nola heltzen dioten ere, lege honi hemen utziko dugu, helduko diogu ziurrenik berriz ere bestaten, eskerrik asko Bioi gaur gurekin izatearren, eta jarraian eguneko albistekin utziko zaituztegu. Kaixo denoi, Pisi Musika saleok, Jokin eta Iñaki 6 urtekoa gara, eta gure bideoklip berria, Neoizko kaleetan, ikustera animatzen zaituztegu denoi. Animo denok! Agor! Atzean somatzen ditut